Listo, bueno, atxaldeon. Oain dela ez dakit zenbat egun, ez dakit zenbat aste, ja, ni Marko Galarza naiz, unesko aztuta daukazue, elektronikaren astapenak irakasgaia dugu, eta azkeneko klaseetan hasi ginen elektronika digitalaren atala. Eta lehendabiziko sarrera horretan ikusi genuen informazio ezberdinak nola digitalizatu, zenbakiak, batez ere zenbakiak dira gauza garrantzitsuenak, zeren bestiniko gauzak, soinuak, ahotsak, irudiak zenbaki eta bihurtzen ditugu, eta gero ikusi genuen informazio hori prozesatzeko oinarrizko teknologia zein den, dakigunaren arabera, transistore, MOSFETak izan behar dira, eta PMOS, NMOS konfigurazio garrantzitsu hori ikusi genuen, CMOS teknologia izenarekin eskematxoa ikusi genuen, ate logiko batzuk ere bai, orduen gaur hasi bergea, teknologia horiekin egiten ditugun ateak, zirkuituak eta sistemak, ezaugarri horritan ikusi behar dituzuen ezaugarri teknologiko nagusienak. Hor, erderako transparentziatan badukaz informazio guztia, hor dago pixka bat nastuta, nik hoi dena bildu dizuete atal horretan, ezaugarri teknologikoak izendatu dut, ateenak, zirkuitoenak, pixkate ikusiko duzue. Vale, eta gero, industrian erabiltzen diren bloke funtzional edo eta izen ezagunenak, konplexitasunaren arabera, ikusiko geha, hasiko geha finkoetatik eta mikroprozesadore eta hilegatu arte, pixkat ideiaiz hartu arte, eta ja, bigarren orduan, berrez zirkuitoetara bultatu bergea, informazioa nola bihurtu digitalean ikusteko. Orduen, 8 hiru atalean gaude, ezaugarri teknologikoak. Ate, CMOS teknologiarekin egiten ditugun ate logiko horien ezaugarri teknologikoak, eta baita ere, dauden zirkuitoak edo dauden sistema horien ezaugarriak ere bai. Ezaugarri teknologikoak. Zerrenda bat eman behar dizuet, bakoitza deskribatuta. Lehendabiziko gauza garrantzitsuena, potentzia galerak. Galerak. Pérdidas de potentzia. Galerak. Ez dakite ailegatu zaizuen berriak zentros de datos ez dakinun, ez dakizen bat behar duten horiek pozteko, mantentzeko hotzak, eta bar, gauza da, transistore baikoitzak konsumitzen duten potentzia oso txikia da, baina horren beste erabiltzen dira. Eta horren txikiak egiten dira, horre konzentratzen direla potentzia asko, eta behar dugu kontuan itzatea potentzia asuntuak. Orduen, galerak. Gogoratzazte, oinarrizko eskema zan CMOS teknologiarena, menazkar marraztu behar dut berriz bi transistoreak, ideia izateko, kontrolatzen nahi transistoreak hemen sarrera batekin, VDD, eta hau egon daiteke, goikoa, transistore goikoa, konektatuta dagoenean, egon daiteke horrelaxe, eta azpikoa irekita, irtera altua izateko, edo egon daiteke hau irekita, eta hau itxita. Vale. Eta hau berriz marraztu dut ikusteko begiratzazue. Hau horrelaxe dagoenean, hemen intensitaterik ez dago. Hau da, egoera egonkorra daukagunean, irtera informazio daukagunean, hor potentzia galerarik ez daukagu. Hoi da arrazoia horren bestiko potentzia gutxi gastatzea. Hauek gastatzen dute potentzia aldaketetan. Zerotik batera bihurtzen denean, edo batetik zerora. Orduen konsumitzen du potentzia. Hor dauden elektroiak bilduta transistore bakoitzan aldatzerakoan, hortxe daukagu potentzia galera. Oso gutxi, baina kontuan hartu beharko dugu. Zeren horren beste daude eta horren txikiak horren konzentratuta daude kontuan izan beharko dugula. Orduen, kasu honetan, galerak, bai, zenean, formula ikusi behar dugu zuzenean, komutazioetan gertatzen direnez, izan behar dira proporzionalak, frekuentziari, gure erlojuaren, sistemaren erlojuaren, gure abiaduraren frekuentziari, azkarra baldin badira, komutazio gehiago, potentzia gehiago galtzen da. Ere bai izan behar dira proporzionalak teknologikoki, hemen transizio horietan elektroi horiek mugitzen direnean eta bar, hor izan beharko dugu kontuan transistore horien kapazitatea. Haundiago baldin bada, potentzia gehiago, elektroi gehiago behar dira, eta ordin proporzionala izan behar dira, CMOS teknologia hauek osatzen duten MOSFET transistore horien barneko kapazitateari, txikia, baina, hau gero eta handiago denez, kontuan izan beharko dugu. Eta baita ere, hauek, moztuta edo gidatzen egoteko VGS on, edo, bai, resistentzia bezala, bai, VGS on, bai, aktibatzeko genuen parametroa, MOSFET transistore eredu horietan,
zan tensio bat, eta hau ere txikiagoa baldin bada, galera gutxiago izan behar dugu. Eta hemen proporzionaltasuna ez da zuzena, baizik eta berbiren proporzionaltasuna izan behar dugu. VGS, hori, aktibatzeko behar dugun tensioa, ariketetan voltio bat, 2 voltio, kasu hauetan gutxiago izaten da, transistore hauek txikiago direlako eta bar. Baina ez da zero, eta kontuan izan beharko dugu, eta handiago baldin bada, pues galera gehiago. Besterik ez galera buruz. Konmutazioetan gertatzen denez, potentzia konsumo hori, frekuentziaren proporzionaltasuna, kondensadoreari eta tensio horri. Bale. Bigarren ezaugarri teknologikoa atelogikoena. Potentzia konsumitzen dute eta ez dira, azkarrak dira, baina neurtu dezakegu daukaten atzerapena. Ez dira momentuko aldaketak ez dute sortzen. Hau da, adibidez, sartzen baldin badigu notate bati. Zerotik batera sartzen baldin badigu, aldaketari kostatu behar zaio denboratxo bat. Orduen hori ere neurtu dezakegu eta bigarren ezaugarria izan behar da edapen denbora. Edo atzerapena, edo bai. Tipo de propagación. Propagation time, TP. Adibidez, hemen, A sarrera honetan, ze baldin badaukago irteera. Hasten bagea, A sarrera horretan, 0 batekin, eta batera bihurtzen baldin badugu, eta batera hau ere, seinale karratuak ere, tresna hauek ere behar dute berain denbora egotzeko, orduen hemen kontuan izan behar dugu slew rate hori, 0tik batera pasatzen badugu, eta gero berriz, batetik 0ra pasatzen baldin badugu, sarreran, irteeran zer izan behar dugu, oszilloskopio on batekin neurtzen badugu, hau idealki izan beharko genuke. Hemen bat, notate bat delako, eta hemen hasi beharko zan jeisten, baina seinale honek bere denbora izan behar du mendiko nutza pasatzeko, hemen dauden elektroiak eta bar direla eta atzerapen bat izan behar dugu. Eta bihurketa gertatu behar zaigu berandu iso, demagun hemen bihurtzen dela, eta hemen hasi behar da, bat hori 0an bihurtzen, eta hemen berdina. 0 hau, bat honena, pasatzen denean hau 0 hau batera, beranduago pasatu behar zaigu. Horlaxe. Bat, 0, eta bat. Eta hau neurtu dezakegu, oszilloskopio on batekin, bi kanaletan, eta hemen izan behar dugun atzerapen hori, horlaxe hartu behar dugu, adibidez. Seinale honen erdiko puntu ontatik, konparatu behar dugu beste honen beste erdiko puntu hortara. Eta denbora honi, hau denbora izango zen, honi, propagation time, batetik 0ra, high, low, TPHL, ezaugarri horretan, bi denbora hauek ezberdinak izan daitezke. Hor elektroiak gauza ezberdinak egin behar dutelako, batetik 0ra edo 0tik batera bihurtzerakoan. Eta batetik 0ra bihurtzen denean, hau TPHL izango zen, eta hemen berdina, denbora bartzen badugu referentzia bezala, eta beste hau neurtzen badugu relaxe, handiago sartu zait, beste hau ezaugarri horretan aurkituko duzu TP, propagation time, low, high, LH. Balio tipikoak, integratutako zirkuitotan aurkitu dezakegun balioak. Txikiak, baina ez 0. 20 nanosegundo, 60 nanosegundo artekoak. Ez da horren txikia, batan bai, ez da horren txikia. Hauek batez ere, ditugunean txip integratuak, funtzio berezikoak, orain ikusiko dugun bezala, prozesadorean erabiltzen ditugun transistoreak eta atelogikoak hori azkarragoak dira. Hori integratuagoak eta daude. Eta kasu horietan, denbora hauek dira pikosegundo ordenekoak. Bat, pikosegundo. Hau da, 10 minus 12 segundo ingurukoa. Asko ze txikiagoak, bai, asko ze azkarragoak, baina 0 ez. Hor dauden elektroiak bildu talde batera eta bestera behar dute. Beraien, denbora. Bigarren ezaugarria. Potentzia. Atzerapena. Orain, beste gauza pare bat, elkarrekin. Eta hemen izenburuak utzi behar duzu lekua, eta jarriko bi izenburu izan behar ditu bat honek. Bi ezaugarri ikusi behar ditugulako, hau ez da zuen lekua. Eta azaldu behar dugu tensio ikuspegitik, tensio maila ikuspegitik. Ia, zirkuito batean, izan dezakegu atelogiko bat, demagun hause,
Konektatu eta gero, zirkuito honetan beste ate logiko batera. Demagun, NAND bat daukagula hemen, eta hau konektatuta ez dakin nora. Bi ate logiko horrelaxe serien elkarrekin, eta hoin, egoera hau izan behar dugu. Ia. Ate logiko honek hemen irteeran demagun 0 eta 5 teknologian gaudela. 0 voltio, 0 logikoa, eta 5 voltio bat logikoa. Baina hau transistorekin eginda dago. Digitalki gabiltza gauzak ulertzen, baina hauek tensio mailak dira. Demagun, irteera honetan, 0 voltio sartuta, hemen 5 voltio berren daukagula 4,9. Bien, hori jaia 5 da. Edo 4,3. Guain altua da, ez? Erdia 2,5 baldin bada, bat izango da. Eta hori gertatu daiteke, fabrikatzerakoan ate logiko hauek, fabrikaztaileak eman behar digute irterako. Osea, bat logikoarentzat, irterako maila tarte bat. Esan behar digute. Osea, bat logikoa daukagunean hemen irteeran, gutxien izan behar da, 3,8, ez dakiz tarte bat. Eta berdina, 5 voltio sartzen badegu hemen 0 voltio. Aldi madukigu 0,5, 0,8, tarte hori ematen dizkigute, fabrikatzaileak, eta hori irudikatu behar dut hemen, tensio ardatz honetan, horrexe. Bueno, igual hau zen, hemen egongo zen, irtera honetan egongo zen. Hementxe. Hortxe, hemen 0, edo 5. Adibidez, Eta hau esan behar digute, ia, bat logikoa daukagunean irtera honetan, ate logiko honek gutxienez eman behar digu 3,9. Eta hori ziurtatzen digu. Eta 0a dugunean, hemen altua sartzen dugunean, 0a izan daiteke 0 voltio edo eta 0,8. 0,8 hor dago, tarte horretan dago. Ezagarri horretan horrela esan behar digute. Irterako tensioa maila bajoarentzat, VOL max izango zen. Askotan VOL max jartzen du, gainetan VOL bezala uste dut. Irterako VOL max, ez? VOL uste dut daukazuela. Ezagarri horri batzunan max bezala. Eta hau, irterako tensioa maila altuarentzat minimoa. Bueno, horrexe. Ezagarri horretan VOH, VOL. Batzutan minimoa, hau maximoa. Bereiz, igual naztu egiten gara. Tarte horiek eman behar dizkigute. Eta berdinak gertatu behar da, sarreran, honi, sartzen baldin mazaio, 3,9 voltio, ulertu beharko du bat bezala. Eta berak egin beharko du bere eragiketa ondo. Eta hemen ere, sarrera bezala, fabrikatzaileak eman behar dizkigute beste tarteak sarrerako. Eta hemen begiratzazue, gauzak ondo funtzionatzeko, tarte hauen nola izan beharko dira. Osea, ipurditik ailegatzen bat dimazaigu hau, gauzak ondo funtzionatzeko sartu beharko dira. Ondo sartu beharko dira. Osea, hemen gure ipurdia estua bat dimada, ez da sartu behar. Hau da, ondo funtzionatzeko, tarte hau ahondiago izan beharko da. Tarte horiek dira, hauxe, sarrerako tensioa, nik ulertzen dudala, 0 logiko bat bezala. 1,4 voltio. Hau 0,8, hau 1,4. Eta hau da, sarrerakoa, VI, maila altuarentzat. 3,5, ikusi. Eta mentzau, 3,9. Eta hemen, esan dizudan tontakeia hau dela eta ikusi beharko duze, honek ondo funtzionatzeko, hau, tarte hau, hemen sartu beharko da. Osa, tarte hau, hemen sartu beharko da, beraz tarte horiek handiagoak izan behar dira. Ez? Logikoa da. Osa, eskematxo hau, argi izan beharko duzu, hau gustatzen zaigun galdetzea, Eskematxo hau. Hau, edo oizko azterketan edo bestean, beti galdetzen dugu hau. Orduan ikusten duzu gauzak ondo funtzionatzeko, erabiltzen ari baldin bagea, fabrikatzaile baten ate bat hemen, eta beste batena hemen, konfirmatu beharko dugu, hau betetzen dela. Tarte hauek handiagoak direla hori baino. Hau da, maila altuarentzat,
konfirmatu beharko dugu, VOH, hau baino altuago dela, ez? VOH, VIH baino altuago dela. Ipurtitik etortzen zaila eta dena sartzeko. Eta hemen, VOL, gusten duzuen marrazki honetan, hau baino txikiago izan beharko dela. VIL. Hau galdetu dezakegu. Nik hau buruz ezin dut ikasi, baina hau marraztuta ateratzen da bere dela. Eta honi esaten zaio, kompatible izatea, bateragarriak izatea tensio ikuspegitik. Hau da, bateragarritasuna. Bateragarritasuna. Bateragarritasuna, hau xe. Deskribatu atelogikoen bateragarritasun, ezaugarri teknologikoa, noiz betetzen den, edo balio batzuk eman ditzakegu, eta konfirmatu bateragarriak direla, eta bar. Ederki, orain, beste goeratxo bat. Demagun, tarte honetan, interferentzia daukagula edo zarata iturri bat, hau da. Demagun, zarata sartzen zaigula, hemen. Zarata. Eta badakizu, zarata dela, zarata. Zakarra, seinale zakar bat. Demagun ere bai, egoera okerrenean, honek ematen duela hemen bat logikoa, baina bere maila bajoan, hemen. Zadagoela tarte honetan funtzionatzen, baina hemen. Orden, zarata sartuta, hemendik irtetzen den tensio hori zarataren ondorioz da horrelaxe. Horrelaxe dabil, gora eta bera, eta gora eta bera. Zarataren ondorioz, emi. Edo interferentziaren ondorioz, edo emi, edo zarata, edo emi, bai. Eta begira, egoera baldin badaukagu, zarata hau, horren txikia baldin bada, hau sartzen bat zaigu, onuntza tarte horretan sartzen da, ez? Horren, tensio horiek zaratarekin baldin badaude, hau da, puntua baldin badaukagu edo azpikoa hau, hor sartzen zaigu. Zarata, edo interferentzia horiek, horrela txikiak baldin badira, arazorik ez daukagu. Ahondiagoak baldin badira, hau nerutzen badegu puntu horretan, tarte honetatik ateratzen zaigu. Hor, arazoak izan behar ditu. Orduen, zarata. Zarataren amplitudea mantentzen baldin bada. Tarte honetan, sartzen zaigu tarte horretan. Hau da. Zarataren amplitudea, horrela jarri behar du, noizen tensio amplitudea. Maila altuaren zat, edo interferentzia hori, mantentzen baldin bazaigu, tartego baino txikiagoa, bat ere arazorik ez daukagu. Eta tarte hori da, hauken hau, VOH ken VIH. Zarta baino txikiagoa baldin bada, bat ere arazorik ez. Zeren, hemen ez dut jarri, baina sartzerakoan tensioa baldin badago tarte honetan, fabrikatzaileak esaten digute, ez dakigu zer egin behar duen arte honek, eta honek ere, saurrutza ez gara ailegatu beharko. Hemen berdina, egoera okerrenean, maila bajoaren hemen, izango zen hemen. Zarataren, edo interferentzia horren ondorio seinalea horretxe baldin bada, berdina, hemen sartzen baldin bada, arazorik ez, hau da, amplitudea baldin bada, hau baino, txikiagoa, maila bajoaren zat, zarata, maila bajoaren zat baldin bada, hauken hau, baino txikiagoa, VIL ken VOL, bat ere arazorik ez, horixe. Eta balio hau eiri, bi balio hau eiri, honi, eta honi, esaten zaie, zarata margina. Inmuneak dira, zarataren amplitudea hori baino txikiago baldin bada. Orduan horregatik esaten zaio, zarata margen de ruido. Eta izango zen, hau, eta hau.
balio horiek. Hemen jarri ditut menor, baina, bueno, berdin jarri dezaket. Uste dut horrela duzuela. Berdin dituzue. Osa, zarata, igual hobeto ulertzen da horrela, ez? Zarata margina. Hau asko gustatzen zaigu galdetzea. Hemen nire aholkua da, eskematxo hau ikasi marrazten nahiko intuitiboa da. Tarte hauek jarri, itzena jarri, irteran, sarrerak, altuak, bajuak, hau sartu berko da hemen, eta besteneko hauek ateratzen dira logika honekin. Beste ezaugarri bat, kasu honetan, ez da izan behar ate logikoen ezaugarria, baizik eta integratuta dauden sistemetan. Ez dakit, zirkuito digitalen arteko komunikazioak. Neko simplea da ideia, baina serie paralelo izan behar da ideia. Komunikazioak. Daukagu hemen aukera informazio digitala bidaltzeko. Eroale edo metal bakar batetik, eta bertan denboran bidaltzea informazio digitala, bidaltzea 1, 0, 0, 1, 1, 0, 1, serien bidaltzea, komunikazio serie, eroale bakar batean. Ikusi duzu lehendabiziko atal horretan informazioa digitalizatzerakoan 0 eta 1 pila bat sortzen direla. Orduan, komunikazioetan bidaltzeko informazio guzti hori serien, pues behar dugu oso azkar izatea. Pues hau ere oso naturala da, zen adibidez, zuntz optikoan bidalitzakegu izugarrezko informazio pila. Gure internet komunikazio guztiak estatu batuekin eta momentuan sortzen dira zuntz optikoari esker, serien bidaltzen direla. Intuitiboagoa izango zen, zergatik ez bidali informazio digitala paraleloan. Izango zen la beste ideia, paraleloan. Osea, bide fisiko bat izan beharrean, baldin baditu paraleloan bat baino gehiago, demagun lau ditugula, eta zergatik ez bidali informazio digitala hemen paraleloan, hemen hau hor baxe, adibidez, hemen hau, horla, eta ez da xula. Eta zergatik ez bidali, adibidez, batera, 4, 8, 12 bit paraleloan, orduan azkarrago bidali dezakegu informazioa. Hemen bidaltzen ari gara 1, 0, 1, 1. Hemen bidaleko genuke 0, 0, 1, 0. Bide fisiko ezberdinak. Fisikoki bide ezberdinak. Ailegatzeko momentua ezberdinak. Hau horrelaxe atera daiteke, baina igual hemen ailegatzen dira, hau ateratzen da, hau horrelatzen da. Oso zaila da hemen bide fisiko guzti horiek sinkronizatzea. Hemen arazoa da lau horiek sinkronizatzea. Nizazioa. Hemen arazoa hori izango zen. Orduen, bide hau luzea baldin bada, arazo asko izan behar ditugu. Sinkronizatzeko behar izan behar ditugu beste eroale gehiago. Eroale gehiago erabiltzen dira. Konplexutasuna ahonditzen, hemen badaukagu bakarrik eta denbora azkar bat gabiltza. Denboran oso azkar bidaltzen. Hemen fizikoki beharko genituzke gauza hauek. Eta egiten dena da, gero eta gutxiago erabiltzen dago. USB adibidez hori serie da. Eta horrelaxeko bus paraleloak gutxitan ikusi behar dizue, distantzia txikiak direnean. Distantzia motzetan. Distantzia motzetan, edo motzak, edo txikiak. Zentzu gehiago ez dauka. Naizka intuitiboki dirudi informazio gehiago bidali dezakegula. Horren distantzia motza, bakarrik. Eta gehienetan
serien aritu behar gehan, ez da oso azkar bidali behar izan, oso naturala da. Vale? Komunikazioak. Ate logikoen edo zirkuito logikoen artean izan ditzakegun ideiak edo kontzeptuak. Honekin lotuta ere bai, hauxe, beste izenburu bat, eta izena jarriko dut gero, vale? Demagun daukagula, zirkuito edo osagai digital bat, bere gauzak egiten, osagai digitala, bat, eta beste bat hemen. Osagai digitala, bi. Bere gauzak egiten, eta honek bere irteera 4 bitetan ematen ditu, eta honek ere bai. Eta biak nahi ditugu erabiltzea. Biak jartzen ditugu lanean, eta biak emandako informazioa behar dugu. Orduan, biak ematen dutena behar badugu, hartu behar ditugu 4 bit hauek, beste 4 hauek, 8 biteko 8 kable izango genituzke hemen, jakinda, pues, 4 hauek dira honenak, eta beste 4 hauek honenak. Fisikoki hau erabilgarriago izateko, edo eta eraginkorragoa, egin behar duguna da, informazio bide bakarra izatea. 4 biteko bus bakar bat izatea, sistema osoan, zeren hemen 2 marraztu ditut, baina izan daitezke, egon daitezke pila bat. Eta ideia da, guztiak erabiltzea 4 biteko bide bakarra. Eta egin behar duguna da, biak konektatu honutza, eta bakarrik aktibatu. Hemen nahi dugunean hau, bakarrik aktibatu hau, eta hau desaktibatu. Hau izango zen ideia. Biak. Datu, bus honi konektatu, berdin. Eta hau horrela egiten badegu, hemen arazoak izan behar ditugu, hau baldin badago funtzionatzen. Hemen ematen badunek 0 voltio. Honek ematen baldin baditu 5 voltio, hor zirkuitu laburra daukagu. Hemen behar dugu, hau funtzionatzen dagoenean, hau desaktibatu. Eta hau dagoenean funtzionatzen, hau desaktibatu. Honek daukantza, begiratzen zuen. Ideia hau simplifikatu behar dut, ikusi dugun zirkuitutxo batekin. Demagun, sistema digital hau dela, ikusi dugun not ate simplena, horlaxe. Eta beste hau, beste bat. Hombre, tontakia bada, baina, bueno, ideia hori izango zen. Demagun honek gauza ezberdinak egiten dutela, modu ezberdinetan. 2 funtzio, 2 irteera, eta eraman beharrean 2 irteera horiek paraleloan, jarri behar dut bus bakarra, horrelaxe, bus komuna, eta izenburu hau izan beharko da, izan behar da. Datuak biltzeko, bus da irteera horiek elkarrekin, komuna da, erabiltzen dutelako berdina biak. Eta hemen ikusi behar dugu sortzen zaigun arazoa. Hemen sartzen baldin bada 0 bat, eta hemen bat. Eta hemen sartzen baldin bada bat. Eta hemen 0 izan, zirkuitu laburra izan behar dugu. 0 voltio, 5 voltio. Behar dugu, honek egiten duena, behar dugunean, hau desaktibatzea behar dugu. Eta honena behar dugunean, hau desaktibatu. Eta hemen izan behar dugu, nahi duguna. Hemen nahiko magendu hau izatea, bat hemen, hau desaktibatu beharko nuke. Hemen gogoratu behar dizuet, impedantzia altuko sarrerak, zirkuitotxo hau, A, C eta E, ikusi genuen nola zan, aztertu genuen, eta ikusi genuen E denean bat, honek funtzionatzen du not bat bezala. Eta E denean 0 uste dut, bai, E denean 0, enable, hemen 0 jartzen baldin badegu, hau geratzen da zintzilikatuta. Zintzilikatuta. Sin fundamento, horrelaxe. Impedantzia altu batekin gelditzen da, eta ez du eraginik izan behar, konektatuta dagoen zirkuitotara. Orduan, hoxe egin behar dugu. Osagai digital hau, konektatu behar dugu. Bere, enable sarrera batera, beste ontara, hori adibide honetan, hemen berdina gertatu egiteke. Osagai digital hauek ere izan dezakete. Beraien, enableak. Eta hau aktibatzea nahi badegu, hau jartzen dugu bat. Hau jartzen dugu bat. 5 voltio. Eta hau desaktibatzea nahi badegu, jartzen dugu 0, eta hau 0.
Hori eginda, hau egeratu behar dira zintzilikatuta bezala. Zima, ez dute eragin elektronikorik izan behar hemen. Hemengo informazioa hemen izan behar dugu, hori kontuan izan gabe. Eta hemen berdinago egiten badugu, hemen izan behar dugu, hemen z infinito, zintzilikatuta egon behar da, eta bat hori hemen egon behar da. Datu bus komuna, fisikoki gauzak erainkarroagoak edo efizienteagoak egiteko. Paraleloan izan ditzakegu sistema digital ezberdinak, eta bakoitzaren informazioa jasotzeko, bus bakarra eta aktibatu, desaktibatu nahi ditugunak. Bale, konzeptu orokorrak hemen atal honetan. Komunikazioan, datu bus komuna, eta hau esik dira ezaugarriak. Hau esik izan ziren. Erne honekin, eta zirkuito honekin ez zemos teknologiaren atalean ikusi genuenean, ere bai, hau gustatzen zaigu aldetzea, eta hori ere bai. Eta igual hau eskema bezala azaltzea ere bai. Hau, igual jarriko diot horrela xe. Hau ja tontakeia bada, edapen denbora beste tontakeia bat, ez? Potentziaren ere. Hau. Eia. Orduan, ikusi dugu informazioa zero eta bat bezala jarri dezakegula. Ikusi dugu ate logiko horiek prozesatzen dutela informazio guzti hori, ChatGPT-aren zuen erantzunak, zemos teknologiarekin prozesatzen dira zuen gana hilegatu horretik, zuntz optikotik. Ikusi ditugu teknologia horiek izan dezaken ezaugarri teknologiko garrantzitsuenak, beste asko daude. Eta orain, goazen pizte urraz bate urrunago eman, eta ikusi ditzagun teknologia horiekin egin ditzakegun zirkuitotxoak, industrian erabiltzen direnak. Eta konplexitasunaren arabera, hiru egoera izan behar ditugu. Zirkuitotxo simple bat nahi badegu egitea, pues, ez dakit, funtzio finkoko txip erabilitzakegu. Nahi badegu zirkuito potoloago bat egitea, edo garrantzitsuago bat egitea, edo izatea bat baino gehiago, urrengo ideia, edo malgutasun guztia nahi baldin badugu, programatzea behar badugu, orduen prozesadoreak erabili ditzakegu. Orduen hasi gaitezen, ia. Osagai digital industrialak. zortzi.lau. Osagai digital industrialak. Ez dakit nun, zuen enpresan, edo zuen tokian, edo zuen etxean, produktu bat pasatzen da zinta batetik, eta behar duzu detektatzea, 50 pasatzen direnean, ez dakiz kaxa isteko. Egoera berezia, baina bakarrik hori behar duzu soluzionatzea, ez duzu behar hori saltzea, ez gehiago izatea, ez bale. Orden, pentsatu ezakeu erabiltzea, osagai digital finkoak, funtzio finkoak dutenak, izena nola duzu, osagai digital finkoak. Osagai digital finkoak. Honek badaukantza elektronika analogikoan operazionala ikusi genuenean, eta honen proiektuan erabiltzen ari zareten bloketxo horiek, bagenuen irabazpena, bagenuen batutzailea, bagenuen kentzailea. Osa, bloke bezala ikusi ditzakegu funtzionalitate horiek, ez da? Pues digitalki ere, bloke bezala funtzio ezberdinak izan ditzakegu. Adibidez, sensoreak. Sensoreak izan ditzakegu, irteera digital bat ematen digutenak. 000tik, batera. Irakurketa eta emaitza digitala. Edota izan ditzakegu zenbatzaileak, hau da. Zenbatzaileak. Zenbatzen dituztela, sarrera hontatik sartzen zaizkion pulsoak. Zenbatu egiten ditu eta ematen digu zenbaki digital bat.
Zerotik, 256 edo segun zenbat bit, zenbatzen ditu. Zenbaketa hori zeroan jartzeko, reset sarrera bat izaten dute hauek. Beste bloke batzuk, ia. Zenbakiak ditugunez, bai hemen, oso praktikoa da ere bai, zenbaki horiek erabiltzaileari nolabait erakustea. Badaude, kodetzaile batzuk, kodetzaileak sartzen zaizkiola ez dakit 8 biteko zenbaki bat, eta erakusten digu hau display batean, pantalla batean, adibidez, bi zenbakirekin. Dituztela 7 segmentu hauek 8 irudikatzeko, beste bat hemen, demagun honek bi dituela. Orduan hemen disartzen zaien zenbaki hori, kodifikatzen duenek 7 segmentu horietan irudikatzeko. Hori kodetzailea. Kodetzailea izango zen. Aurkitu ditzakezue, merkatuan txip zehatzak hau egiten dutenak, zer gehiago. Batutzaileak. Esan ditzakezue, batutzaileak. Zenbaki bitarrak ditu hemen, zenbaki bitarrak, hemen zenbaketak, behar baldin baditugu batuketak egiteko, oinarrizko batutzailea onartzen ditu 4 biteko zenbaki bat, lau biteko bi zenbaki, eta ematen du 5 biteko emaitza bat, batutzailea. Biderkatzaileak ere aurkitu ditzakezue. Biderkatzaileak, ideia berdina. Biderkatzaileak, 4 biteko zenbaki bat, beste 4 biteko bigarrena, eta emaitza hemen uste 6 bit behar direla. Zenbaki handiagoa dela, biderkatzaileak, beste oinarrizko blokeak. Aurkitu dezakezuela dira multiplexoreak. Multiplexoreak, MUX bezala, sortzen zaigula. Honek egiten duena da, irteera bakar batean, aukeratu sarrera horietatik bat hemen ipintzea. Kontrol hauen arabera. Osa, nahi badegu hemen dagoen informazioan hemen ipini, hemen 000 jarri. Nahi baldin badegu azkenekoa, hemen 7 jarri, bat. Nahi badegu erdikoa, pues, bat 00. Osa, irteeran ipini, guk aukeratutako sarrera bat. Lasai, hau ez da ikasi beharrik, hau ez da galdetze. Eta kontrako funtzionalitatea ere aurkitu dezakezu. Sarrera bat, banatu irtera, nahi dugun irtera horretan, guk aukeratutako irtera horretan hemen. Kontrol hauekin aukeratu irtera eta sarrera hori pintzen zaigu. Horrela banatzen da, hau komunikazioetan erabiltzen da gehiago. Zer gehiago izan ditzakegu? Bole? Zirkuito horiek kontrolatzeko, sekuenzialak kontrolatzeko, erlojuak ere, aurkitu ditzakezue. Clock, CLK, ematen dutela frekuentzia bateko pulsoak, periodikoak. Zer gehiago, konparadoreak, hemen zenbakiekin aritu geha, zenbaki bitarra konparatzen dituzten blokeak ere aurkitu ditzakezue. Konparadoreak, ja, bat, bi, irulak, oinarrizkoak hartzen ditu 4 biteko bi zenbaki, eta emaitzan ematen ditu 3 irteera. Hau aktibatzen da berdinak direnean, hau aktibatzen da hau handiago denean, eta hau aktibatzen da txikiago baldin bada. Konparadore komertzialak horrelatxe utzi dira. Zenbaki handiagoak behar baditugu konparatzea, hauek serien ere konektatu daitezke. Berdina batutzaileekin. 8 bitekoak batutzaileak behar baditugu, serien ipini, horiek ere bai. Hau da, oinarrizko blokeak, zirkuito potoloagoak egiteko. Beste goza garrantzitsu bat, memoriak, erregistroak. Komerzialki ere aurkitu ditzakezue, erregistroak direla, kaxa txiki bat, batzuk, gordetzeko adibidez, 8 bit. 8 biteko memoria bat. Adibidez, batuk eta honen maitza nahi badegu hemen gorde, eta hor gorde, beste gauza batzuk egiteko, eta erregistroak. Erabil ditzakegu. Eta ja, gauza gehiago behar baldin baditugu gordetzea, orduan memoriak behar ditugu, eta memoria horiek ere aurkitu ditzakegu chip finko bezala,
komerzialki. Memoriak ikusi ditzakegu erregistro horiek bezala, baina potoloagoak. Erregistro pila bat bezala. Memoria bertitzen berda, bidimensioko arrai bat bezala, eta erregistro pila batekin informazioa gordetzeko. Hemen, lerro, dakite, informazio bakoitza aukeratzeko, begiratzen hau da lerro bat, bigarrena, hirugarrena, hauek behar dute aukeratzea ze lerro nahi dugun aktibatzea irakurtzeko, elbide bus bat behar dugu, elbideak, elbide bus, zerotik ontza aukeratzeko, eta gero hor dagoen informazioa, atera behar zaigu, datu bus batetik. Irakurtzen baldin bagaude, informazioa atera behar zaigu, eta gordetzen baldin badago, memoriak egiten duena da, hemen ipintzen dugun informazioa, hemen gorde. Osa, elbide honek, ematen dion, lerro horren erregistroan, hau gorde. Osa, informazioa joan daiteke, atera daiteke, edota sartu, kontrol honen arabera, read, edo write, memorian egiten ari bagea. Ideia oinarrizko ideiak oso oinarrizkoak, Hau ez dugu bat dutu behar, lasai. Honen ekibalentia izango zen esan dizudan bezala, elektronika analogikoan genuen. Sensore irakurketak, genituen amplifikadoreak, batutzaileak, kentzaileak, integratzaileak, eta horrekin bazabitzate gauza potoloagoak egiten. Digital irakasgai batean, ikusiko genituen hauek barrutik nola egiten diren, suposatzen du batzuk digital badukazuela, ez? Elektronika digital edo, ez zen duten zuek, ez ba? Ingenieri elektrikoak uste du. Igual aurrerago izango ditutze. Osa, irakasgai batean ikusi hau nola egiten diren, eta gero, izan genezaken proiektu bat, digitala. Adibidez, demagun badaukagula sensore bat, zinta batean detektatzen produktu bat pasetzen denean. Ba? Sensore bat. Hau da adibidea. Nola soluzionatu gure problema industriala bloke horiekin. Eta honek ematen digu pulso bat, produktu bat pasatzen denean. Eta behar dugu detektatzea 50 produktu pasatzen direnean. Orduan behar dugu pulso horiek, bene pulso daude, produktu bat daudenean, beste bat dagoenean. Orduan pulso horiek zenbatu behar ditugu. Orduan hartuko genuke bilatu zenbatzaile bat, ez dakiz zenbakikoak, behar dugu hori hartuko genuke, eta zenbatzen hasiko ditugu pulso horiek. Zenbatzaile bat hartuko genuke, eta hemen izan behar dugu informazio digitala. Bat birulau, zerotik 50 zenbatzen digitalki. Bale, gero zer behar dugu? Behar dugu jakitea 50 ilegatzen garenean. Honek ez du jakin behar 50 hori ilegatzen garen, baina egin behar dudana da zenbaki hori, konparatu behar du zenbaki hori 50ekin. Orduan hartu behar duen konparadore bat. Hemen? Konparadore bat hartuko nuke. Eta konparatuko nuke. Zenbatzen ari garen zenbaki hori, beste batekin hemen, eta hemen jarriko nuke 50. Bitarrean, 50. Eta igual hori irudikatuko dut horrelaxe, zenbaki finko bat. Zenbaki finko bat jartzeko zerbait. Proiektuan nahi izateten bezala erreferentzia jartzen, hau izango zen erreferentzia bat, baina digitala. Bale, eta hauek berdinak direnean, hau batera jarri behar da. Osa, mera hasi berdira produktuak, pon, hasi behar da zenbatzen, hau egin da zeroan, eta berdina direnean, 50 alegatzen direnean, hau batera jarri behar da. Orduen, agindua izan behar da, kaxa, itxi kaxa. Baina hurrengo produktuan, hemen 50 izan behar dugu. Behar dugu, hemen reset bat egitea. Seinale hau bera, erabiltzen badut, 50 elegatzen bat denean, hau, zerora jartzeko, berriz hasiko zen, zerotik zenbatzen. Eta daukagu sistematxo bat, ez da gizuen proiektuaren antzekoa, baina bloke horiekin. Eta demagun ere ban, erabiltzaileari nahi diogula erakustea, kodetzaile horrekin,
kodetzaile horrekin nahi diogu erakustea 50 edo zenbaketa. Hauek komertzialki bilatu, aurkitu, konfiguratu eta hauek eramango dituzke horrexe. 8 ikusteko zenbakia. Horren ikusiko nuke zenbaketan alba duan, 0-tik 50-era eta 50-tik 0-era pasatuko zen. Hau da modu bat, egiteko modu bat. Baldin baukagu behar zehatz bat, nahiko simplea, hau izan daiteke aukera bat, edota modelo bat egiteko, edota zagit. Hoxe izango zen, hori da, osagai finkoak. Zerbait simplea behar badugu, hoxe egin dezakegu. Urrengoa ikusi eta atxedentxo bat egingo dugu. Adibidea. Bigarren aukera. Demagun nahi dugu lau egitea eta saldu. Baina ez saldu milioika, zirkuito, baizik eta ez dakit. Behar dugu, ez dakit, 100 milaka zirkuito horrexekoak. Ez gara egin behar, aritu behar hauek egiten finko horiekin. Bigarren aukera hausi izan daiteke. Hau erabilean, osagai digital finkoak erabili beharrean, beste modu batera planteatu behar dugu. Ikusi dugu bere potentziala, saldu dezakegula, eta orduen saltzeko egin behar ditugun zirkuituak beste modu batera egin behar ditugu. Erabili behar dugu osagai digital konfiguragarriak. 8-2. Osagai digital konfiguragarriak. Osagai digital konfiguragarriak. Komplexuagoak eta ideia badakizu zein dan. Eske flipatu behar dut. Nik honekin flipatzen dut. Txip guzti horiek egiteko, horiek integratuta daude. Gauza da, elektronikaren baliabideak behin izan da, gero egitea txip bakoitza oso merkea da. Baliabideak izatea oso arestia, baina gero txip horiek egitea oso merkeak. Orduen, badago aukera bat horrelatxekoa, begira. Komertzialki aurkitu dezakegu. Txip bat ez duela ezerrez egiten. Txip bat integratuta, barruan integratuta, erdieroa lez beteta, dituela bertan ate logiko pila bat, baina konektatu gabe. Baditu bertan, oinarrizko ate logikoak, demagun hauek dituela, eraiketa guztiak hauekin egiten dira. Edo eta beste aukera bat izan daiteke, izatea bakarrik NAND. Zeren NAND-atekin ere ikusi genuen egin ditzakegula hauek. Edo eta izan ditzake bakarrik NOR. Bakarrik NOR-atea. Osa, teknologikoki erraxago da bakarrik ate mota bat izatea, egiteko oinarrizko eraiketa guztioek. Ate pila bat, baina konektatu gabe. Osa hor, aske, barruan, integratuta. Hoitzen dugu ikusi zen integratuta daude, apurtu beharko genuke, area da, harria da, hor daude konexioak eta bar, ez nazta ikusi, baina bertan daude. Eta teknologiak onartzen digu, ordenadore batekin konexio horiek kontrolatzea, demagun, ordenadore horrekin, programa batekin, digitala. Zirkuito hau diseinatzea ordenadorean, simuladore bezala, ez bloke bakoitza, baizik eta zirkuito osoa. Bloke bakoitza egiten da ate logikoekin, eta bar, pan, diseinatzen dugu, tita batean, simulatzerakoan dena funtzionatzen du, badakizue. Eta teknologia honek onartzen digu zirkuito hori egiteko txip honen barruko konexio guztiak egitea. Impresionante. Bai, osea, onartzen digu, hemen nahi dugun zirkuitoa,
nahi dugun zirkuitua, hemen fisikoki egitea, konexioak hemen barruan egitea, hau deskonektatu eta zirkuito hau, hemen izatea, pam, probatzeko, saltzeko, edo nahi duguna egiteko. Ordean saldu ditzakegu, horrelaxeko txipak erosi, esan bezala ez direla garestiak. Hauen izenak, orentxe gehiena erabiltzen direnak dira FPGA. FPGA izena hilegatu zaizue? FPGA hilegatu zaizue karreran, erraduan. Field Programmable Gate Arrays. Bueno, edota, onire esaten zaio, bagabiltzala hardwarea programatzen. Zer hau, fisikoki gabiltza zirkuitori hemen egiten. Naiz barruan egiten eta ez ikusi, baina fisikoki gabiltza hori egiten. Eta gainera biprogramarria da. Ez badu funtzionatzen, beste bat sartu eta berriz errekonektatzen da. Super malgua, elegante. Osa, teknologiak hau onartzea, izugarri izan da. Milioika ate, milioika ez dakite, ez, milioika ez. Dezenas de miles. Eta konektatu ditzakegu, adibidez hau egiteko. FPGA, zer gehiago hemen? Uste dut horrela dela. Osagai digital konfiguragarriak. Orduan, eredua egiteko, egin erabilitugu finkoak. Baina bain, saltzeko, erosi behar ditugu ez dakizen bat FPGA, bertan programatu eta saldu behar ditugu. Buah! Arrakasta baldin badaukagu, orduan milioika behar baldin baditugu egitea, orduan egin beharko genukena da integratu, baina hori bai, diru asko behar dela hortarako. Soluzio elegante izan daiteke. Orduan, atxentxo bat egingo dugu.